Euskal Autonomia Erkidegoko eta gure inguruko herrigaizenak gune gorritzan gagoz eta osasun egoeria larriagotzen dago. Bariku honetan, Gabonetako argizak biztuko dira. Maderas de Lekeitio inguruan, arriskuak txikinagotzeko lanak aurrera doiaz. 54. Euskal Zine bilerak badaukoz irabazliak. Giro petrala astebururako, haize borditza, zaparrada trumoitsuak eta itsasuan olatu handizakin. Osasun egoeria gero eta larriagoa da. Datuak argi azaltzen dabe. Euskal Autonomia Erkidegoko herrigaizenak gune gorrizan dagoz. Kutsatu kopurua gero eta handizagoa da eta ospitaliak beteten hasi dira. Dan hori eitzentzaku ezaguna egoera hau. Egunetik egunera, COVID-aren kutsatu kopuruak arinago etzen daugora. Horren aurrian, behin dabarrez entzun dugun moduan, segurtasun neurritzak betetia ezinbestekoa da. Gainera, txertu hartziak bere biziko garrantzia dauko, birusen aurrian prestatuta egotera laguntzen gaitxulako. Bete daiguzan neurritzak eta zaindu daiguzan geure ingurukoak. Danun konpromisua biharrezkoa da egoera honetatik urteteko. Abenduan sartu gara dagoneko eta Gabon egunak heltzeko dagoz. Egun horrek ospatzeko eta Gabon girua sortzeko Lekitioko kaliak koloretako argizakin beteko dira. Bizar bertan, abenduak 3, arratzaldeko 7 Lekitioko udalak eta Kitxo merkatari elkartiak alkarlanian herrizan ziar ipini dabezen Gabonetako argizak biztuko dira. Ekitaldiza plazien erdizan ipinitzako arbolien inguruan izango da, eta bertara etortzen dira zen guztizari segurtasun neurrizak bete eta maskarilla erabiltzi eskatzen zake. Bide beretik, ekitaldira etortzeko biharrezkoa izango da izen ematia Kitxo elkartea abildua gmail.com elbidera idatziz. Maderas de Lekitio zenaren guniak urtiak daroia abandonata eta beraz inolako mantenurik barik. Jakina da gune honen inguruan jende asko ibiltzen dela eta arriskua ikusitza udalak egoera txarrian dagozen eraikinak botateko agindu eutzan jabiari. Kontuan izan behar da, segurtasuna bermatzeko asmoz, Maderas esitu egin zala. Baina argi geratu da horregaz ez dala nahikoa, izan be, jende askok barrora sartzen jarraitzen dau. Irudizetan ikusi aldo zuen moduan, jaubiak gunia garbitzeko lanak hasi ditu istripuen jasoeria txikitzeko asmoz. 54. edizioa ospatu dau Lekitioko Euskal Zine bileriak. Euskarazko zinemaren erakosleio bilakatudan jaialdiza ikusgarri zine aretora bueltatu da eta aurtengo ikusentzunezko Euskal film labur honenak aukeratu ditu. Film honenaren sariza eta urrezko antzarra Iban del Camporen Serendipia pelikulientzat izan da. Zuzendaritza honenaren sariza, bestalde, Josu Martinezen Zubandilla filmak eraman dau, eta Gidoi honenaren sariza Jorge Moneoren Begiak esteko artean lanak. Azkanik, ikusliak astian ziar emondako botuen bidez aukeratuta, EITB ikuslien sarizaren irabazlia Ostendene filma izan da. Gogoratu, zinebilera.eus orrialdian euskarazko ikusentzunezkoekin gozatzeko aukeria izaten jarraituko dozuela. Quiero que me ayudes a entrar en la cámara acorazada del lugar más seguro del mundo. ¿Por qué cree que haría algo así? Porque no solo busco la solución a un problema, sino que ni siquiera sé cuál es el problema. Way Down. Banco de España lapurtzea ezinezkoa dela dioen esaerak ez du Tom Johnson ingenieria ikaratzen. Banketxean 10 egunetan gordeko den altxorra da bere helburua. 10 egun kutxaren sekretuaz jabetzeko, 10 egun lapurreta planifikatzeko, 10 egun ihesaldia prestatzeko, 10 egun zoriontasunerako edo presondegian amaitzeko. Tenemos que votar. No. Código 1, repito, código 1. Es la hora. ¡Ya! ¡Comienza la final! ¡Comienza el partido de nuestra vida! Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta.
Gaur lehenengo partian eurila barra egin dau. Eguerditik aurrera aterruniak eta eguzki izpiren bat ere irten da. Ipar-mendebaldeko haizia bolada oso gogorrakin ibili da. Bizar lehenengo partian euriz egiten jarraituko dau, baina gutxiago. Arratsaldetik aurrera atertzera egingo dau. Temperaturak igo egingo dira. Zapatuan fronte bat helduko jaku eta goizetik euritara joko dau. Egunaren amaieran prezipitazioa ugarizago izango da eta trumoi ekaitzak jo dezake. Haizea asko sakartuko da. Termometroek arratsaldetik aurrera beranzko bide hartuko dabe. Domekan, giro petrala haize bortitzarekin eta zaparrada trumoitsuekin. Goizian egingo dau euri gehien, baina orokorrian negu beteko girua espero da. Adi itxasuan ipar-mendebaldeko haize boladak gogorrak eta 5 metrorainoko olatuak espero dituguta. Hurrengo astean badirudi giruak egonkortzera egingo dabela, baina modeluak aldakorrak izaten dagoz, eta beraz, adi egon beharko dugu hurrengo egunetako iragarpenari. Beste barik, negu beteko asteburua dator, beraz, aldan neurritzan subiza aprobetxa eta hurrengo astera arte.